Elikadura osasuntsu eta naturala. 80 eguneko hazkuntza askatasunean eta larrean. Horrek ematen dio paregabeko zaporea eta kalitatea Lumagorri oilaskoari. Bat eta bakarra da euskolabela duen oilaskoa. Erostean ez zaitzatela nahastu. Eskatu Lumagorri etiketarekin. Nori etzaio musika gustatzen, nori etzaio gustatzen irratia piztu eta kantu ederrak entzutea. Hortarako lehenik musikariak prestatu behar dira. Eta hortarako hurbildu gara gaur Noaingo musika eskolara ikusteko nola prestatzen diren gaur egungo gazteak. Beraz gaurko hontan txistuarekin, gitarra elektrikoarekin eta bateriarekin egonen gara. Eta ea zer kontatzen diguten bertako haurrak. Prest zaudete programa hasteko? Ongi etorri haurrak programara. Oso ongi, Egiten dugu bestea? Vamos la otra de jokatxoak, que esa ya la tenéis controlada. Pam. Pam. Sí. Entzun ditugu Noaingo txistulariak eta orain ezagutzeko ordua da zuen izenak? Aimar Sarratea. Irati Laborda. Paula Oroz. Bueno, konta iguzu duela zenbat denbora hasi zinen txistua jotzen? Duela 6 urte. Eta zu? Ere duela 6 urte. Eta zu? Nik ere. Orduan elkarrekin hasi zineten hiruak? Ez, elkarrekin biak bai, baina ni ez. Ikastola ni. Orduan zu alde batetik hasi zinen eta gero hemen jarraitu? Bai. Eta zeba aukeratu zenuen txistua? Kulturarekin zer ikusia duelako eta asko gustatzen zaidalako. Eta gaur jo duzuna txistu beresia dugu, ez dala? Bai, silbotea izenekoa. Eta zez berdintasun dauka silboteak? Luzeagoa da eta grabeago ukitzen du. Orduan, hau ibiltzen da pixkat beresiago egiteko abestiak, ez dala? Bai. Eta zer da gehiago gustatzen zaizuna, silbotea edo txistua bera? Biak, silbote igual pixka bat gehiago, baina biak. Eta silbotea bakarrik jotzen duzu edo bakarrik akonpainatua bali mazaude? Akonpainatua, bai. Politiago gelditzen delako, ez dala? Bai. Eta zure kasuan, zuk txistua jotzen duzu, ez dala? Bai. Eta zeba puntatu zinen zu txistuan? Pues Aimarrek esan duena niri txistua gustatzen zaidalako. Eta entzuna zenuen festetan eta kale jiretan eta horrelakoetan? Bai.
Eta orduan esan zenun, nik ere bai txistulari izan nahi dut eztala? Bai. Eta zein dira zure kantu gustokoenak? Ez dakit, denetari jotzen dut, eta ez dakit, Nahiago zu bakarrik jo edo akonpainatua? akonpainatua. Eta silboterekin edo bertze txistu batekin? Ez dait inporta. Ezberdina izango da, ez? Txistuarekin biek berdina joko duzu eta berarekin ezberdin ez dela? Bai, Eta kantua handitz egiten dituzue biek batera? bai. Eta sekula kanpoan jo alduzue txistua edo silbotea? Bai, askotan. Noiz jo izaten duzue txistua? Ba, festetan edo, bai, horrela. Eta eskolan edo sekula egin duzu erakuskadaldirik? Bai, batzutan bai. Eta gustatzen alzizu publiko aurrean jarri eta antxe txistua jotzen ibiltzea? Ez asko, baina, bueno, egin behar denean. Pixka lotxa emate izu hasieran? Bueno, hori ere izanen da ohituratzen joatea ez dela? Bai, bai. Eta zuk ere egin duzu emanaldirik eskolan edo kanpotik joan zara txistua jotzen sekula? Bai, Noiz jo duzuzuk txistua? eskolan jaietan, Eta jaietan egunero ateratzen altzarete txistuarekin? ez. Egunero ez, baino fanfarrerekin bai. Eta fanfarrearekin nortzuk ateratzen zarete? Txistuak, trompetak, saxofoiak, Orduan horrez, berdina izango da eta hori politagoa, ez dela? bai, Edo bakarka nahiago? denetarik, Denetarik probatu behar da bizitza hontan ez dela? bai, Eta txistuarekin jarraitzeko intentziorik duzue? Ba, bai. Eta bertze instrumenturen batera jotzen alduzue? Ez, oraindik ez. Oraingoz txistuan zentratu eta ehark ikasi ez dela? Bai, txistua eta danbolinarekin. Danbolinare jotzen duzu? Bai, txistua edo danbolinarekin. Eharki eta duela zenba denbora hasi zinen danbolinarekin ta ikasten? Ba, urte bat. Zaila izango da, ez? Txistu, danbolina, antxe dena kokatu eta antolatzea. Bai. Nola egiten duzu erritmoa ez galtzeko? Ba, musikarekin lagundu eta ez dakit. Eta zer da garrantzitsua danbolinarekin ez galtzeko? Kantu ongi ikastia, ritmoa praktikatzia, zer da importantiena? Ritmoa praktikatzea eta ondo jakitea abestia. Orduan biak behar dira ez Bai. dela? Eta zu danbolinarekin hasi zara? bai, Zu ere, bai, eharki eta zer moduz esperientzia, zaila alda? ez, Errex hartu diozu ritmoa? bai, baino ikasi behar da. Ordu asko sartzen dituzu etxian? Bueno, ze bat praktikatzen duzu gutxi gora bera, egia erran behar da, 5 minutu, Ama bai, bost horrela. Ni txistua jotzen un txikitan eta askoz gutxiago, eta zuk? Bai, horrela, 5 minutu 10. 10-15 minutu goizero atxaldero jotzen duzue? Arratsaldean bai. Arratsaldean, eharki. Bueno, espero dugu hemendik gutxira gure herriko festetan eta hainbat festetan antxe grabatzia eta ikustia, eta bitartean jarraitu gozatzen txistuaz eta danbolinaz, bai? Eskerrik asko. Gero arte politek. Agur. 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 Ikasleekin egon gara, ederki jo dute txistua, eta orain irakaslearen gana hurbildu gara, zure izena? Asier, Bueno, Asier, konta iguzu, noiztik zabiltza txistuko irakasle? ba, txistu irakasle 6 urte uste dut, hemen noainen hau izango da laugarrena, okerez banago. Bai. Eta zu noiz hasi zinen txistua jotzen lehenengo aldiz? Ba, 8 urtekin uste dut musika eskolan, bai. Eta ordutik txistua jo eta txistua kaletatik barna jotzen ere ibili zara? Bai, hala da, bai.
Eta nolatan okurritu zitzaizun edo hasi zitzaizun ideia irakasle izateko? Egia esan ez dakitola ideia izan nuen, bueno, musika hori betianik egondu naiz ikasten, musika eskolan, gero konserbatorioan sartu eta konserbatoriotik atera eta, bueno, konserbatoriotik atera baino lehen ja hasi zitzaidan hori, irakaslerako lan eskaintzak txistuan, eta pixkanak hasi nintzen, lekun batean, eta gero eta hori, eskola gehiagotan sartzen eta hola, eta ez dakit, poliki hola murgiltzen joan naiz irakasle munduan, txistuko irakaslean. Eta kontserbatorioa txistuko ere egin zenuen edo bertze instrumenturen bat? Bai, ez, gero, pixko bat ikasi nuen perkusioa eta hola, baino nahiko gutxi eta aizki, bai. Zure espezialidadea txistua izan da. Txistua, bai, ongi ikasi nuena txistua, bai. Eta txistuak baldu aurrengan, eragiten aldu atrakziorik edo nola ikusten duzu txistua sartzen dela aurren artean? Bueno, badu, nik uste garaiobeak izan dituela, azken aldian kompetentzia handia dugu bateriarekin, gitarra elektrikoarekin eta olako tresna modernoekin ez. Ez dakit, aurre gehiago ikusten dituzte kalean, telebistan eta bueno, hori, esan bezala kompetentzia handia dugu tresna horiekin, eta ez dakit jeitxiote den pixko bat txistu ikasle kopurua, nik uste dut nire garaietan, ikasle nintzen garaietan, ikasle gehiago egoten ginela eta hola. Baina, bueno, haindikan mantentzen da, eta badaude ikasleak, badaude umeak txistua gustoko dutenak, hori, eta kalean ikusita ere gozatzen dutenak, gigantekin eta erraldoiekin, dantzaldietan, dantzariekin eta, bueno, hortxe gaude. Ederki, oraindik badago nondik tiratu eta segurazki emango du horrek ere buelta. Eta bitarte hortan txistua erakusteko orduan errexalda txistua ikastea edo bederen oinarrizko ikastea? Nik uste txistua jotzen hastea nahiko erresa dela, ez dakit, beste tresna batzuekin alderatuta, ez dakitu hain adibide bat jartzen, adibidez biolinarekin alderatuta, txistua lehenengo momentutik ja putz egin eta soinua ateratzen du, eta beharala ikasten dira 3-4 posizio eta ja kanta erresak egiteko, gero, bueno, maila hobetzen zoazen inean eta, tresna guztia bezala, orduak sartu behar dira ikasteko, eta erraza, bueno, ez dakit, erraza ozaia, ordu piloa sartzea da, ez? Baina nik uste hasieran, baduela beste tresna batzuk ere badutena, baina beste batzuk ez duten hori. Dela, lehenengo momentutik soinua ateratzeko gai garela, eta, bueno, hasieran nire ustez nahiko azkarra dela txistuarekin, bai. Eta bukatzeko zenbat ikasle dituzu hemen bertan txistua ikasten dutenak? Hemen eskolantan 9. Eta horietatik batzuk danbolina ere aipatu duten ez ikasten ari dira, ezta? Bai, hasten gara lehenengo urtean egiten dugu txistua batez ere, danbolina egunen batean, probatzeko eta kontaktuan hasteko eta hola, baina ja danbolina pixkoa seria golantzen, 2. urtetik aurrera hasten gara, bai. Eta 2. urtean ja danbolina hartu eta kostatzen alzaie txistu eta danbolina hori elkartzea eta ezkontzea? Orokorrean esango nuke baietz, badago denetarik. Baude batzuk berehala hartzen dutena eta berehala egokitzen diotenak danbolina txistuari edo musikaren erritmoari. Beste batzuei kostatzen zaie pilo bat. Orduan, bueno, nik uste dela ikaslearen pertsonaren araberakoa dela. Baina, ez dakit, orokorrean igual bai kostatzen zaiela eta nahikotxo dira gehiegi gustatzen ez zaiena ere danborra, ja, hartzen dute txistuarekin martxa pixko bat, kantak gutxi barara ja nahiko ongi ateratzen zaizki, eta ja, hasten dira gozatzen, txistua jotzen, eta batean danborra sartzean, hasten dira trabatzen, edo gehiago kostatzen zaie, eta batzuei zaie asko gustatzen hasieran danborra sartzen hasten garenean, ez dute gehiagi disfrutatzen, baina, bueno, orokorrean, ongi. Eta kantuei dagokionez euskal kantak saiatzen zarete sartzen gehien bat, kanta ezberdinak ere bai pixkat irekitzeko partituren mundu hori, nola egiten duzue? Bai, ni saiatzen naiz denetarik egiten betiko kantuak, hemen euskal kantuak eta gehiago dantzarekin lotutako dantzarako errepertorioa, txisturako idatzitako musika ere bai, txistu bandarako edo txistua eta beste tresna batzuekin idatzitako musika, eta bueno, eta kantu pixo bat modernoagoak edo irratian entzuten diren kantuak edo alden neurrian ere saiatzen naiz noizean behin egiten pixo bat denetarik ez. Gero badaude kantu batzuk txistuari gehiago egokitzen zaizkionak edo erraxago direnak txistuarekin moldatzeko, beste batzuk zailagoak.
Orduan, bueno, pues segun, ez baten naiz ikusten, baina bai saiatzen naiz denetarik egiten, bai. Ederki espero dugu txistuarekin jarraitzea, txistulari asko ekartzea noainera eta sortzea hemen, eta bitartean ikusiko gara, mila esker. Oso ongi, mila esker zuei. Gero arte. Vale, aio, bai. Aio. Ikusi dugu gitarra klase elegantea, kantu polik-polik bat jo dute gainera, eta hemen dugu bertako musikaria, zure izena? Naia, Bueno, Naia, zu nongoa zara? noainekoa. Eta non ikasten duzuzuk? San Miguel eskolan. Ederki, eta noiz hasi zinen zu gitarra elektrikoa jotzen? 7 zortzi urterekin. Eta orain zenbat dituzu? 8 bederatzi. Orduan duela pare bat urte? Bai, Eta ze aukeratu zenuen gitarra? Ze gustatzen zaizu hainbeste? zeren polita da. Eta nonbait entzuna zenuen, ikusia zenuen, zure lagunen bate jotzen zuen? Bueno, entzuten duen kalean. Eta erran zenuen nik instrumentu hori jo nahi dut. Bai, Eta gustatzen zaizula roka eta metalika gustatzen zaizkizu? bai, Eta zenbat kantu ikasi dituzu dagoeneko? pues asko. Bai, ez? Zenbat gutxi gora bera? Ez dakit. Baina pila bat? Bai. Eta hola zein da zure kanturik gustokoena? Edo gustokoenetako bat, ez da nahi eta nahi ez gehien gustatzen zaizuna izan behar. Smoke on the water. Aha, eta sekula jo alduzu norbaiten aurrean gitarra etxeko eta zaparte? Bai, Egin duzu kontzertutxoren bat edo sekula? bai. Non egin zenuten, aber, kontatu pixkat. Ba, hemen behan dago nola eszenario bat, eta hor jo genuen. Bai, eta zenbatzuk jo zenuten, zenbat pertsonek? Ba, ni eta nire irakaslea. Hala, eta nortzuk etorri ziren zu ikustera? Ba, nire aitak, nire ama eta beste jende batzuk. Ederketa ongi pasa zenun? Bai, Eta ongitan gustatuko zitzaizun talderen bat sortzea eta jotzea gitarra haiekin? bai. Bueno, ea, egia den eta hemendik urte batzutara ikusten zaitugun, bale, Naia? Bale, Muxa handi bat, gero arte. agur. Agur.
Venga. Y luego el ritmo de dos, el final. Mueves todos los timbales.
Ikusi ditugu bateria jotzen ikasleak eta bikain aritzen dira gainera, eta hemen dugu bertako irakaslea eta honen sortzailea errango genuke aldi puska batean bederen. Zure izena? Andoni. Bueno, Andoni, konta iguzu, zein izan da zure ibilbidea perkusioari dagokionez? Bueno, Donostian ikastetakoa naiz, hango konservatorioan, eta gehortik horrea, karrera bukatu, eta lana bilatzen hasi, eta alako batean Iruñara etorren nintzen. Lanabila eta ja hemen urte batzuk da makizkit, klasek ematen. Eta sekula zure rock edo metalika edo dena delako talderen bat eduki duzu, sekula? Uztai, gue negaraian asko entzuten genuen talde bat politzen. Hori izan zen, askotan referentzi bezala erabili dugun talde bat ura izan du da. Eta zuk eduki duzu aukera zure taldetxoa sortu eta plazaz plaza ibiltzeko? Bai, bateri jole bezala oso gutxi, baina keio perkusio jole bezala bai, beste instrumentu batzukin, eskuzko perkusioekin, eta horako musika latinoa, eta musika euskalduna, eta pixka denetikan, folk munduan ere bai, eta denetik. Askotan perkusioa entzuten dugunean lotzen dugu bateriarekin, ez? Azkenean gaur egun oso modan dagoen, edo aspaldiskotik modan dagoen instrumentua da, baina zer sartzen da perkusioaren barruan? Perkusioaren barruan klasean ikusi zuten bezala, daude instrumento melodikuk ere bai, marimba bezala, xilofono handi bat bezala, esan zagun, eta horrekin melodia egiten dute. Eta hasiera batien, naiz eta bateriakin txoro-txoro etorri, bazkenian ikusi dituzte beste instrumentu batzuk melodikoak bai perkusioan bertan sartzen diala, eta oso gustua gotzen dute. Eta zure gustokona zein errango zenuke dela? Netzako marimba da politenetakoa. Da xilofono handi bat, eta askotan aurrekin 3 o 4 elkarrekin jotzen dute, eta gero bakarka ikasten egon duginean eta normalian 4 baketak jotzen dira, eta jotzeko beste modu bat erabiltzen da. Orduan erran daiteke hori dela pixka diferentiagoa eta azkenean ere bai komplikatuagoa izan da seguraski bateria baino igual. Bastante komplikatua da bai. 4 baketakin erabili behar dira, esku bakoitzarekin 2 baketak erabiltzen dira, eta ja beste melodia eta harmonia egiten da, eta bai, desberdina izango litzake, resumen bezala, piano txiki bat bezala jo litzake, ez? Eta zuzara tanborra ez dela, edo maiuka erran nahi nuke. Barkatu? Maiua zuzara ez, azkenean zuzara mugitzen duena, eta hortik... Hori da. Ederketa bukatzeko pixka zenbat ikasle dituzu gutxi gora bera hemen? Jesus, aurten jornada osua dakat, 37 ikasle ditut. Eta txikitatikan, adolescentik ere bai, helduren bat, etortzen da, bere denbo librean nahi duela berriz garaien ezintzun ikasi bateria eta animatu dela eta ikastera eta orduan pixkatenetikan. Eta zein dire ikasle errexenak? Galdera zaila. Normalian perkusio etortzen dianak nahiko ikasle zailak izaten dira. Bai, perkusion, gitarra elektriko genta nahiko ikasle bixi izaten dira. Eta orduan beste maina bat izan behar dugu. Desberdina izaten da perfila biolina ikasten duen ikasle bat, edo perkusioa ikasten duen bere persona bat. Desberdina izaten da. Ederki jarraitu perkusio erakusten gozatzen arekin eta ikusiko gara. Vale, mila esker zuei. Zuri, aio. Ikaragarria da ze ongi aitzen diren gure txikiak, ikaragarria da nola dominatzen dituzten musikak eta tonuak, eta honekin nahikoa izan dugu gaur kontan Noaingo musika eskolan plazer handia izan da zuekin egotea, eta badakizue, nahi duzuen arte eta zoriontsu bizi. Elikadura osasuntsu eta naturala. 80 eguneko hazkuntza askatasunean eta larrean. Horrek ematen dio paregabeko zaporea eta kalitatea Lumagorri oilaskoari. Bat eta bakarra da euskola bela duen oilaskoa. Erostean ez zaitzatela nahastu. Eskatu Lumagorri etiketarekin. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.